Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurko saioan lehenbiziko atalean zigara joanen gara eta Martintxo Mendiburuk azalduko digu nola dabilen hiriekin lanean, ondotikan Anizera joan eta bertan Zamaiek bera betidandik haragizko behiekin aritzen da lanean, aretzeak gizentzen ditu gero arategietara saltzeko eta badakizue momentu errezak ez direla, pentsu garestitu dela eta zenbait gauza. Berak bere sektorearen o bere egoeraren berri emanen digu eta azkenik saioari amaiera emateko Mikel Altzuarte kontatuko digu ere arrautze ekologikoen sektorea nola dagoen, berak nola ekoizten duen eta berak ze ikuspegi duen pixka bat sektoretaz. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan, lehenbiziko atalean zigara etorri gara, eta hemen gaude Martintxo Mendibururekin. Badakizue, Martintxo betidandik, Hazienda hurbilen izautu du, etxean Hazienda izan dute, eta berak azalduko digu hobekio, azken aldi honetan, hiritan afizio handia du, eta berak kontatuko dugu nondik norakoa dun afizio hau. Eta alaxe da ez, Martintxo, zuk etxean Hazienda beti izautuzu, ez? Bai. Hazienda bai, lehen esnoko behiak, eta gero ja behi gorriak, eta gero kapritxo zidiek patu intuen, hortan orai. Hori da, zuek etxean ere, turismo rurala edo landetxeak, behitu zuen landetxe pare bat ere, pixko bat diversifikatu zenuten, Haziendatik baita ere, landa turismora, eta idilak, orduan, bapaten ez egin nolatan sortu zitzaizun hori, burutapen hori edo afizio hori? Ez da egit, Eierteko ez da egit, hemen sumetzen hemen idikola bat zela eta beti txirrintoi. Batzeko batzu probaiteko. Eta lauka harintuen, eta horra zinen poliki, bai. Idiak ekartzeko orduan, ezagit, iditen ere badire arrazak, hasieratik garbi zenuen arraza baten batekin lan egin nahi zenuela edo? Bai, hemen gorraza, pide nahika. Eta beti barridian behia guztoko nituen, eta eskatu nituen bera hilau aratxe, erosin nituen. Behia guztoko nituen, eta, orden bere ahatxeakin hasi nintzen, eta hortan. Bai, orduan, jendeak esanen du, idila bai, baina aretzetik idila bihurtzeko, batzuk ez dute jakinen, zein da prozesua, noiz egiten den, zer sistema daude? Erte dute, urtean azpitik inbartila zigiatu, eta ala egin duen. Lehenizko lauak gomakin txikiatu urtean azpitik, eta ero ondoko lauak harri gintuenak aiea ere zirugiakin. Eta berdin da, zerekin iteizun bai. Orduan azkenean bi sistema desberdin dire, bietan sumatu duzu ongi, ondotik txikituak ongi geratu direla, eta idile izatekin, ze desberdintasun hartzen du Haziendak edo, ze aldaketa izaten da? Pixkez zezena da berez, eta behi antzak hartzen du. Adarra gehiago bat hartzen zaio, purdi ziremi hartzen da, buru ez duain buru pisuek, uste duzu buru eta azkenean behi buru edu. Eta tranquiltzen dire bastante, bai. Orduan zortzi idila etxin, eta idilok azkenean gero hasieran afizioa dena, baina gero ikuste dituzu, belagaian majo daudela eta irtenbide bat eman behar, ez? Gauza da afizio izatea eta beti ere pixko bat kudeatu behar duzu, ez? Ez egite planteatu duzu idiokin gero zer egin? Beti zitena problema. Lehen bizian nahi duzu urte bat itia, bi urte itia, eta ero bost urtekin nola kendu behar dela, baizu beste problema. Orduen nun saldu o zein, torai gaude problema hortan. Saltzeko zerbait, gaten zara behiretzen, nun saltzen alduzun edo orai problema hortan. Beti ere, adin bat bost urte badute edo
Bai, zarrenek orai bagazi 4 urte eta 5 urtetara. Helduen primaveran ja 5 urte. Bai. Eta beste lauak? Urte bat azpitik. Bai. Orduan beste lehenbiziko lote hori laukoa, baina poliki irtenbide bat, oze irtenbide eman pentsatzen, eta ez dakit dila bera aragi aldetik da, arate egiten da estimatua dere, ez? Ez dakit txuleta ifente diren, edo... Izena baute. Bai. Binpin solas izaten da. Gero izinde den, eta batzu igual eskertiko gehiago idien txuleta, hau bertxek ahatxena gaz, igual ez dit, xamurra edo... Baina, bueno, hortan batu naiz, gero kusko da, zeharratzen den. Bai, bate behar bat ikusiko dut, esan du, jo, banik, nahiko nuke igual, ideien bat aragerako erosi, edo harakin batek, edo... Ez dakit gero, ja behin 5 bat urte izan da, orduan ze komeni da, ja pixoa gero, kentzekoak gizentzia, ez? Bai, batzu bai, gizendu eta saiatu kentzen, Bestia pena pixket ere bai. Ja, azkenean txiki-txikitik ementu zut, bastante putxiketuek eta... Baina, bueno, kusko da. Aurten bat kendiko du, helduen urtean gara bertzia eta poliki-poliki. Gizentzeko ez dakit, pixoat gehigarria pensua edo ematen zaie, edo nola gizentzen da gehixiola ideia? Pixke, bai, gizentzeko pensua, baina pixke mezklatut, bai. Bueno, ja bi lote 8 ideia pixo bat aurrera, orduan pixo bat gehiago erosteko orduan lehenbiziko aurreko kendu behar, ez? Pixo bat horren esperun zaude, ez? Pixo bat abertze irtenbide ematen diozun. Bai. Gero, jaketa ber, egon margain gu beti etxean idie jaten. Ez, leheniko ikusila ze nola muitzen den ze merkatu baden, o ez den, edo, bueno. Gugua banoen iteko eta proba indugute, gero ja ber... Aber zeratzen da. Zaintzeko orduan, bueno, behi bat bezala edo zainketa arazorik ez? Errexago. Ez dide erditzen, ilortzeko problemik ere ez da. Eta, pues, izetia bazkata gure. Bai. Negu parten barrenera pixa bat, o...? Bai, batzu bai, lau zarrena bai sartu nitu ganden eguen, eta bertziak egon ziren, pues, kanpoan. Beti bolakin eta hola, bazkakin, ongi bazkatuek, baino kanpoan bai. Eta, bueno, beti ere Pireneika arrazarekin, Pireneika arraza ere beti estimatua da, bertako arraza. Eta, bueno, orduan badugu baztanen beste aterabide bat, ez? Baztango idileak eta zigan, ez, gizenduk, eta, geratzen da azkeneko paus hori, ez? Oide. Azkenan jende arrotzat orzen dela iken, jode, kusten du hemen hazin da, kanpoan gustora dautzile, ingurue, kuste dute dena polite dela, eta ja gero aragi ere goxo atratzen den. Ba, osongi, Martintxo ikusi duzue, Martintxo Mendiburu, zigan, ideiakin hasi zen jauen dela 5 bat urte, ordu ja idiko adreia, eta azken pausua falta zaio, ideiei irtenbide bat ematen joatea, eta seguru gaude irtenbidea badutela, Pireneiko arrazakoa gainera, eta hori espero du, mendikan urte batzutera edo berriz ere oten garelikan, beste remesa berria duzun, eta bertze kontatzen duzun honen gara berriz ere. Bale, ba. Eskerrik asko. Zehei. Aio. Bigarren atal honetan, Zigatikan Anizera etorri gara eta Zamaiekin gaude, Andoni Irigoienekin eta bera badakizue. Ja urteko adreia bat, Araizko behiekin lanean, eta aditu izanen duzu ez, pixka bat sektorea nola dagoen, batipat pentsuarekin lan egiten duten abeltzainak, eta Andoni zure kaso hori da ere, ez? Azkenean zuk aretzeak gizentzen dituzu, eta guentxe ginen solasen ez, pixka bat saltzeko orduan prezioak ez dela deus ere garestitu, aldiz lehen gaiak, materia primak eta batipat pentsuak, hankaz goiti daudela ez. Dena hando goite, pentsuak hando, pentsu esagerazioa. Argi ere bai, gasoiak ere bai, dena, gehien bat pentsu gara. Pentsu principala, guetako azkenean, zizen bat ziren, alimentazioan, eguneko laroita marra izin du pentsua. Bai. Hori da, zu Araizko behiekin aritzen zarelikan, zure pixka bat erreproduzionea edo pixka bat ematen duzun irtera da, aretzeak hori gizendu adin bat arte ez? Bai, normalean 5 bat hiletetan hola inguru antzutu, aldike helnentxo, aldike mantxoxo, hor inguru hortan.
Eta gero gizen dut, arategiren saldu. Bai, gizentzeko orduan ze adinekin kentzen dituzu gero? Urtinguruen, normalen urtinguruen, bai. Eta ez egit, hiltegira zeronek eramaten dituzu? Bai, gehiak eman, eta gehiak parte emanatute dena. Bai, eta gero, hiltegira eramateaz gain, behin hiltegitik hila ateratzen delikan kanalein, zuk despiezera eramaten duzu pixka bat, zure sala batera, ez? Kanalea dine normalean ematen ziot repartio bat autonomoa, eta arek ematen din normalean kanalak, nik ere bat arteka, baina gehi bat arek. Eta gero, kajetan dena despizatu, erditzu ebiltzen dituk, erditzu ebiltzen duen despizatu, horren ne horrek ematen ditu, kajetan, eta... Zure bezeroak, zein izaten da, arategiak? Bai, arategiak, bai, praktikamente dena arategi. Bai, eta arategietan ikusten da moitzen dela pixu bat aretzea ere gehiagia, edo nola ikusten duzu azken urte hauetan? Ez, gibelaziak. Fama txarraio urtero ja, beti erratzen duen medikoen bat, ez delako meni aragi horri eta ondarontera, ganden urtean saldu izan ginen gehiago, pandemia zizelek eta nabaitu zuken, zentro handiok eta azkenean nola etxe ziren eta, ez nabaitu zuken, eta jendean nomete jamardik, eta azkenean kanponetzen jatena, etxean jake gehiago, eta guk gehiena gauzuta metitioak anizeru batenak, nabaitu zuken gehiago, baina gora ja ondarontera motiltzen nahi dugu dena ere jarriz. Bai, garrantzitsua da ez, auzoetako mugimendu hori, arategiak, arrandegiak, denda txikiak, beti ere... Bai, baina betite gutiok gelditzen duk. Arategi leheno bat etxerriko beste bat ere egiten zuken, eta merkatuetan egin bat, hori merkatuen batok, etzeket, baina gaineko merkatuen fortanean izintuk, 3-4-5 postu benpin izintuk utzi daudenak, eta ez duk inortozten, orduan, seinalean ere ez dela lehenagoko movimentuik. Zure arategiak Nafarroan kokatzen diredanak, Gipuzkoa aldera baten bat, o...? Ez, Nafarroan hemen hasi beratale sakat, eta Sonbila lizondo irbite eta gainakoa Iruinen. Bai, eta beraiek, zuk aretze bat saltzekin, aretze ardi bat, edo gutxo erabera tamaina hartua duzu normalidade batekin, zenbatean saltzen duen, ez? Pixka bat, zen maiztasunakin galdetzen duen, ez? Ni normalen lan batetan egoten hau guarditen berekin, eta seguntze saltzetenek, alaberean eskatzeitek. Osoa, erdie, kuartoa, pistola, delanteroa, etxetxuleta, pixkat behar dutena bagotxa berak. Eta uniz hastez, horrengatik salan horta sartu nuen gehien bat, uniz hastez oso ez duena gartzen, erdiet ez duena gartzen, hasten pizza batzuk garbitzeko eta harekin. Betite gehiago hortaraziek. Partikularrek ere jartzen dire zurekin kontaktuan eta tarteka erosketan batola edo... Beti bato bertizten du, baina ez du gure printzipala. Zuk ere horretarako garategiek eskatzen dutenerako zuk ere atzetik remes hori prest izan behar duzu, ez? Pixka bat badakizu. Eta batzutan suertatzen da, prest dagoela, ez? Hiltegira eramateko eta eskaera eskaxa, ez? Beti, edo alrebes ere, esaktu ez du seguren jakiten. Idikoena ez dugu problematik, idikoa ez dik grasik hartzen, eta idikoa gazten aldok, luze xao, ez duk matendak aukera gehiago. Urruix eduk, gizentzen dena saldu behar duk, grasa ondo izekin ja ez dik inor nahi, eta gure pasatzen duk grasakin hau do. Orduan, urruixekin, goiti biti, batean ebitzen eskesentzen eta bestean sobratzen zen, maso menos hortan moldatzen ditu, beti olaitu gaitu. Urtean zehar, pikoak izaten dire, nahiko berdintxo izaten da? Beti izatuk, negu bidean, iso saltzeko atziazkenen oso, negu bidean txuleta biltzei justu xon, sobre noviembre eta enero, febrero, marzo, gude bidean berriz pistola hartzu gaixi xo, eta delanteroa geltzen duk gila, eta azkenean entzinaldia, jendeak ez dik isetute pikadillo, eta betite gutioa biltzen dik, erosten dik kanpoan egin, eta ez du egin berze saltzen, ostan, behiruak inten abaitzen duk, ostan. Suertatu zaizun oz baita ere, ez egite, aretze kuadrilla bat, lote bat ederra, kanpora saltzea edo... Beti tokatzen duk. Urruixek aspaldik urtetan ez egiteko, maso menos hartu diut, ez diolako. Idikoa beti saltzen dit bat bertze kanpora. Badakizuan eskaera igual badela, eta... Ondarontera kanpoan hobeki atatzen nio, hemen baino kanpoan hobeki nio, saltzen hemen baino, hemen karnizero baino hobeki nio saltzen kanpoan. Eta ordurako pilatu behar duzu kuadrilla bat eramateko edo... Etzen hau, 8 bat batean viaje bat iteko eta biskit urrun xamar gateko bertzela ezin duk. Beste viaje jaten da, portia jaten da genaz. Goiti behiti, beste da jontetzen bertzen batekin, bertzekin, eta iten dio... Kasu horretan beraiek hiltzen dute edo zuia eramaten duzu? Bere, guk ja hiltzera igozten dio kamionean trailerrian sartu, kuadrilla bat, eta dena beren kontu izan. Trailerra igoztete berekunet, eta kargatu arat, eta ez da. Orduan azkenean, esperientzia baduzu ere, hor da, esperientzia izatearen pentsun prezioa zuk ezin duzu, ez?
kutu edo kontrolatu eta hor dago pixko zuloa, ez? Hortan ez du, pentsuenean, gizendu pentsuekin inbartuk. Bai. Behiena, pues aurten beraino forrajia gartzen gehiago, forrajiare gaiztitu, azkenan dena alabeina gaten baite, gaiztitzen bestiare gaiztitzen du. Baina, bueno, behiena, daien bezala, nola den aldatzen, negu ez dikiten ja, behia betite luzio otiu kanpoan, barnean guti otentuk. Horren behiena niogan ez diken beste suponitzen pentsuek, baina atzenak gizendu gupuen pinetzekio beste iziten, pentsuekin eta pentsuetan lastuekin. Eta uste dut oberen nahi dela. Bai. Bueno, Andoni, espero dugu sektorek beste buelta bat hartzea, pixka bat prezioiek bati bat pentsuarena, gasolina eta pixka bat nunbaitetik kontrolatzea ez, eta nahi baldin bazaituztegu gizartean lehen sektorea indartzea bertako produktuak nunbaitetik lagundu beharko da, edo egoera hau kontrolatu beharko da, bestela ez da bideragarria ez. Ez, behatzekit. Betite trabagio, tio, hau artzaina uloa da, telebizioa artzaina Gamboa edo Aritz. Horrek gertzen zuen, behin txarla batean egon nuken, eta gertzen zuna lehenago urbanita ditzegin, kanpotik tortzen zinen, baina urbanita gaben beria metitio. Eta ez du problema bertzek egin alde uzitek, betite trabagio, tio, orduan, etzikit nekazari gaztiak erratzeko zaila ikusten dit, dago manerian zaila ikusten dit. Andoni, hurrengo batean ere gara berriz ere, ja udazkenari begira egoera nola dagoen, eta bitartean segi eguneroko moduan, lan da gauzak hobetzen diren. Eskerrik asko. Zuri. Aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, Mikel Altzoartekin gaude, badakizue bera, ekologiko sektorean ari dela lanean, arraultze ekologikoak ekoizten ditu, dutarimuno arraultzeak, eta Mikel, ezagit, pixka baina udaberria aintzinera duie, udan sartzeko bidean, eta ezagit ekologiko sektorean nola dagoen, edo pixka bat dutarimino arraultzeak nola, ze fasetan zaude, nola ikusten duzu merkatua? Bueno, orain udan sartzen gara, eta oporraldia izaten da gehien bat Iruinen, uztaila eta abuztuan eta pixkat moteltzen da, ez? Gertatzen dena da, San Ferminak markatzen zutela uda Iruinean, azkenean gure konsumo gune nagusia, eta uztaila izaten zen gure hilabeterik motelena. Baina, azkeneko 2 urtetan nola San Ferminirik ez dagoen, gure aldetik egoera normalagoa da uda ere, ez? Hau da, urtean izaten genuen momentu motelena izaten zen uztaila. Eta gero ere bai, agorrilan eretzen berreskuratzen horren bertze, jendea hauniz joaten zelako ere bai oporretan. Baina, aurten ez da San Ferminik egonen, baina egoerak ematen du jendea oporretara edo gehiago aterako dela, edo aterako dela benepin, joan den urtean haunitzek ezin izan entzutelako, eta egoera askatzen balin bada, administrazio desberdinen aldetik, eta ikusiko dugu, baina momentuz izaten da neguko martxak itzen da, aurreskolekin lan egin dugu orain arte, ekaina bukara arte segituko dugu, baina ja uztailaren erdialdean oporrak hartzen dituzte, eta gorrila osoa, eta alde hortatik hori berreskuratuko du, pentsatzen dut, hemen jende gehiago ibiliko delakoz hemen jatetxetan, erratzo aldean, eta hemen nabaritzen da, gehiago saltzen da hemen, Orduan, bat abertzearekin gure ekoizpena egokitua da, neurritua da, ez da ekoizpena handia, eta toki batean ez balin bada, bertzean orekatzen da, Eta pentsatzen du urteak baditugu ja, eta handik edo mendik orekatzen da. Udan igual Iruinen motelago da, baina uden saltzen da gehiago hemen, eta nola jatetxe eta ostatu batzukin are garen lanean, hemen salduko da gehiago eta Iruinen gutiago. Hori da gure dinamika. Zuk, Mikel, ekologiko zigioaren barruan ekoizten duzu, badakigu ekologiko azkenean zigioa dela, bere atzetik badago berme bat, baina zure kasuan badakigu ekologikotik ekologikora badagola aldea, ez? Zure kasuan zuk diozun bezala, ustiategi, oiategi txiki bat da dutarimuno, oso modu lurrari lotua beti handik egin duzu lana, eta azkenean arraultzea irekita hor ikusten da produktua benetan, ez? Gauza da zigioa eta beste gauza da arraultzea irekitzekin duen itxura eta zer nolako arraultza den, ez? Bueno, gurea da, gehien bat, arraultzen konsuman kalidadearen oinarrizko gauza da
freskoa izatea, ez? Eta freskoa izateko alden esku gutietatik pasatzea. Orduan, gure kasuan, zuzenean eramaten dugu bezeroaren gana, eta arroltze hori astean bi aldiz banatzean, arroltze freskoa izaten da, eta astetik astera berritzen dena, ez? Horrek ematen dio, kalidade berme nagusi horri, batez ere udan. Udan temperatura aldaketa gehiago dago, ez? Barnean eta kanpoan, aire girotua daude, eta elikagaiak sufritzen dute temperatura eta ezetasun aldaketa bortitzekin, ez? Gure kasuan, saiatzen gara banaketa goizexago egiten igual, eta gero freskoa izanik arroltzea, hori da guk eman dezakeguna, ja ekologikoan sartzen ari diren ustiategi industrialak ari dira gero eta gehiago sartzen, baina horiek lan egiten dute bertze modu batez, eta ez dira zuzenean gu bezala bezeroaren gana iristen, ez? Bertze banatzaile batzuekin lan egiten dute, bertze marka batzuen bidez, klasifikatzeko zentroak ere igual ez dituzte oilategian bertan, eta bar, ez? Baina gure eredua gu defendatu genuen zen, azkenean oilategi batetik, ekologikotik, inguruan salduz lanpostu bat ateratzea. Eta industriaren ikuspegia da berriz ekoizpenaren bidez merkatua akaparatzea, ez? Merkatu kuotak hartzea. Eta horiek lan egiten dute etxe komerzial, banatzaile komerzial handi horietan, eta udan gehiago zaindu behar da produktua, zeren beroak eta aste batzuk izaten dira nahiko beroak, alde batetik olioak sufritzen dute bero horrekin eta arroltzean nabaritzen daunitz. Lehenbiziko bero golpe horietan arroltzeak kalidadea ja usten zaio, ur gehiago izaten du eta nabaritzen da, zenbait sukaldatzeko eratan batez ere nabaritzen da. Eta guk dugun bermea hori da, ez? Hurbiltasuna eta segurtasun hori, ez? Eta beharrezkoa da, bertzenaz ez ginen existituko, ez? Erran nahi dut, orai berean bidea da, ja kapitala ohartu da, bidea dela konsumoa daiela ekologikoa, baina ekologikoa kakotxarteko ekologikoa dakiz orain modan dagola etorkizuneko janaria, kongresoak egiten nahi dira, sartu nahi da teknologia, Food for Future, bakiz orain beken dagola kriston kongresoa, eta orain dena da sosteniblea, dena da osasuntsua, dena da baina ikusiko dugu noiz arte, ez? Etorkizuneko elikagaien munduare eraldatu nahi dute. Badakizu hor ja teknologia sartzen nahi dela gero eta gehiago, biologia sintetikoa hor dagoela gero eta gehiago, eta horren marketinga heldu da. Guk berriz erran behar dugu, elikagai ekologikoak, elikagai naturalak behar dutela izan, abelazkuntzak jarraitu behar duela lurrarekin lotua, lurretik heldu den ekoizpena, aberetik heldu den ekoizpena dena babestu behar dena, eta gero ja industrialki eta laborategietik heldu dena ja ezingo da inoiz iraunkorra eta ekologikoa izan. Ikusiko dugu nola heldu den ekoizpen modu berri hoi, teknologia berri hoiek, baina pentsatzen dut lan egin beharko dugula babesteko abelazkuntza eta nekazaritza tradizionala, naiz beti borrokatu izan dugun bezala, nekazaritza ekologikoan pestizida kimikoen erabileraren arautzearen alde, produktuak kentzearen alde, batez ere minbizia sortzen balin baduten produktuak balin badira, transgenikoen historia, baina ikusten da borroka zaila direla eta etengabe badagola ikeragarrizko gainetik marketing bat gauza horiek relatibizatzeko, ez? Eta orduan nekazaritza ekologikoa, abelazkuntza ekologikoa eta lurrari loturikoa benetan izan daiteken iraunkor bakarra da, ez? Sartuko dakute orain teknologiaren bidez, ekonomia zirkularra eta nekazaritza eta abelazkuntza, nekazaritza egin daitekela sostenibleago, karbono aztarna gutxiagorekin eta bar, baina
ez da hain zuzen ere jende arte iraunkor batek behar duen elikadura, gehiago da nekazaritza tradizionala eta inguruarekin bat egiten duena, eta ez bertzea teknologiaren bidez, industriaren bidez lortu nahi dena, ez? Hori da, gauza bada sigillo bat izatea, gauza da hitzez gauzak esatea, eta beste gauza bada, lurrari lotuta, Mikelek dioen bezala, ekoiztea, eta benetan, filosofi batekin, edo ama lurretik ematen duen hori baliatuz, eta gizarteari duen kalitatea bermatuz. Mikel, garbi geratu da, espero du uztailako hilabetean nola joaten den, eta zuk zure ideia garbi dituzu, zuk zure lan egiteko modu ere garbi duzu, eta hori azkenean arrautzetan sumatzen da. Eskerrik asko eta uda hona pasa. Bale, ez da zeren. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.